Badira urte batzu da gure ikastolako komunitatean kanpo espazioen inguruko hausnarketa bat hasi genuela. Izan ere, ikusten genuen gure patioen eredua ezetorrela bat ikastola barruan lantzen ari ginen helburu eta printzipioekin, hau da, atzean geratu zirela. Esaterako, garai bateko jolastokiak zentralitate osoa bermatzen zion kirol egituratuari, futbolari, saskiri eta gainontzeko aukera bazterretara eramaten zituen aita ez. Naturaren presentzia ere oso urria zen. Material gogorrezko azalera handiak. Hau ikusirik eta kanpo espazioak ere, ikaskuntzarako espazioak ere badirela jabetuz, patio eredu berri baten bila, prozesu parte hartzaile bat martxan jarri genuen 2021-22 kurtsoan, tipi aditu taldearekin batera. Eraldaketa prozesu hau ikastolako komunitate osoaren parte hartzearekin egitea erabaki genuen. Faseka hausnarketatik esku hartzeraino. Labur esanda, aukera aniztasuna eta genero berdintasunan oinarritutako jolastoki bat amestu genuen. Gure ikastolako proiektu pedagogikoarekin lerrokatuta. Haurre hezkuntzako irakaslea eta, kanpo espazioko eraldaketa egin gozala komentatu zanean ikastolatik, parte hartu nahi nahuela, prozesuan parte hartu nahi nahuela, argi eukin nagoen. Kanpo espazio honetan, aldaketa, utzuneak, ahulgunen behar hori eta eraldaketaren beharra, eta prozesua komunitate osoaren zabaldu zanez, irakasleen presentzia ezinbestekoa zala ikusi nagoen. Horretarako talde sustatzaile bat eratu zen, bertan komunitate osoaren parte hartzea irekiz. Langile, familia, zein ikasleen parte hartze aktiboa bermatuz. Uste dut, danon iritzia ikuspuntua garrantzitsua izan zala, prozesu hau aurrera eramaten. Helburuetariko bada, prozesuan zeharren zen dinamika guztiak, bai familiekin, langileekin, zein ikasleekin. Ikasleak esan duen, nire ustez ikastolako erdigune eta protagonista dira eta gure nintza ezinbestekoa zen, eta orduan tutoren nintzen taldeko ikasleekin, hainbat dinamika material ezberdinekin sortu gendu zen, eta prozesuan bebai parte hartzaile aktiboak izan ziren. Behin proiektua diseinatuta zegoela eta onartuta zegoela, gure komunitate osoari zabaltzea egokitzen zitzaigun. Zaile nagusiekin partekatu behar genuen prozesu guztia. Horretarako eta behin gelan egindako lanketa eginda zegoela, ibilbidea egin genuen egongo diren txoko eta gune guztietan, bakoitzan egingo dana azaldu zitzaien, horietan adierazi zen zeintzuk izan ziren euren ekarpenak eta zergaitik onartuak izan diren eta zergaitik garatuko diren, eta baita ere azaldu bera izan zitzaien euren eskaera batzuk zergaitik ziren ezinezkoak. Eta joan ziren pixkaneka ulertzen gure ikastolako kanpo espazioek zelako transformazioa zuten apurka-apurka. Espazioen eraldaketan prozesuzko gara eskantziak egin dira, berdegunea, patioa pinkon maila jarri dira, pinkon maien ostean herriko jolasgunea sortu da. Aukera berriak eman dizela futbolak lehentasun hori edo protagonismo hori galdu duelako, aukera berriak sorrerak segituelako. Ibiltzen dira berdegunean, hor zuaitzen artean zimorroak bilatzen eta harrapaketan, beste batzuk ere aldapa erabiltzen dute gora bere ibiltzeko. Ez bakarrik korrika ibiltzeko eta saltoka ibiltzeko ere balio die lasaigune bezala, berbetan ibiltzeko, euren amaiketako aiateko,
Orain eraiki dute sukalde bat, umeak jolasteko eta bai, lehen egon zenan karpa bat plastikozkoa, baina orain berriztu dute eta ipini dute zementuzkoa. Eta parkea bai berriztu dute. Nik faltan botatzen dut beste saskibaloiko kantxa bat ez egote. Baina parke oso ondo dago. Esan egoten barerik, jolasteko, eta asko bertzegarriagoa, umeak arutela jolasteko estelua, eskultura. Eta gero, orain, berregune gehiago, eta asko zoben, sekunduan guztiaz, horren erotzizaz, eta erotzizara, eta lema berregunean, jauzlaza, jolastokia da politatzen dugu guztiak aukera jolastiko. Baina horren emozionak saskibaloi eta futbol zelaian dauzenak trabaneko inezaken eta berriak ituen. Nire gustatu jaztez pinponeko maia porque es divertigarria. Niri iruditzen jazte oso futboleko kantxak, baina baka botatzen dut pinponeko mailak eta parkeak bai. Baina eske dagoenez zazpiko kantxa bat, hobeago egoten baziren bi zazpiko kanasta. Adibidez aurtengo ikasturte bukaeran etxola bat jarriko da. Beko patioa itzuliko gara berriro, beko patioan armaian modukoren bat egiteko edo obasulo estimulokoren bat obasuloren bat berdegunean, tipia guantokian.